eraldaketa pedagogiko baten sartu geha ikastolan, eta ja ez dugu lehen ozian ikasgaian moduan funtzionatzen gaur egun, IEM dauzkagu, ezta? Ikaskuntza esperientzia motak. Eta ikaskuntza esperientzia mota dakoitzak erantzute jo, gure pertsona ereduan bereizgarritako bati edo biei. Hori da. Helburua da nolabait ikaslea beha astian zehar esperientzia desberdina bizi behar ditu. Lehen izango litzake nolabait bizizun klase magistral bat orduro eta bai nahi duguna da esperientzia mota horiek desberdinak bizi. IEM bakoitzan izaeran arabera ikasleak esperientzia mota desberdinak bizitzen. Eta orduan, adibidez, sakon baten esperientzia beha magistralagoa da. Roien adibidez, esperientzia kooperatibo bat da. Eta azkenean, irakaslia beak ez daka inbeste protagonismo. Uste jauna da ikasliai, lantaldetan nolabait ikas prozesu bat jarraitzen, behaie bilatzen, behaie hausnartzen eta kritikotasunez gaia lantzen. Proiak beti eukitzu hasieran galdera gidari bat eta galdera gidari horrei erantzuna bilatzea goaz. Hortako beti dazkagu gelan presente gure arrakasta irizpideak zeintzuk dian, gure helburuak zeintzuk dian. Eta helburuak eta arrakasta irizpide horiek nolabaiten eta gure iparruratzakin jutegia ibilbide bat iten eta eduki desberdinak lantzen eta nolabaite kompetentzi desberdinak lantzen. Beti da, proi hori da ona da. Beti da, hori joko testu ingurura ekarrita. Ikuspegu feminista batetik beti ere bai. Eta etengabe gabiltza proi horiek eraldatzen, berritzen eta hobetzen, bai, gurera ekartzen. Hori da. Nolabaiten nahi duna ez eduki jakin bakarrik gehatzea, baizik eta eduki horren atzen ere bai kritikotasun bat landu, hausnartu gaian inguruan, eguneroko gai horrek beti mai gainean jarri da eta horietaz hitzein, ez da. Azken finean praktika desberdina daude eta praktika guzti hauen helburua da ikaslea pixkat erdigunean jartzea eta ikustea ikaslea bakarra eta errepika ezina bezala, ez? Eta ibilbidea hortan gu danok behaien bide laguna. Bide lagun izatea.